Esker, zuen larunbateroko eginkizunak utzi eta egun hain garesti dagoen denbora tartetxo bat gurekin solasean jardun eta entzuteko hartzagatik. Aurki batzu dauzkagu hemen, beraz, gonbidatzen zaituztet, nahi dezuenak, 5 minutu behintzat, eseritzera eta hemen ondoan ditugun hauek entzutera gonbidatu behintzat. Bueno, denok dakigun bezala, gaur martxoak 8 da, emakumearen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Zumarragako udaleko turismo sailak gaurkoan Euskal emakume baserritarraren egoera plarazaratu nahi izan du. Herriko baliabide garrantzitsu baten bidez, Zumarragako azoka. Urtez luzez ospatzen den larunbateroko azoka honetatik, hainbat eta hainbat baserritar igaro dira, asko eta asko emakumeak. Gizonezkoak ere izan eta badira, baina Euskal Herriko baserrietako ardatz eta euskarri nagusiak betidanik isilpean, inoiz kexatu gabe eta ia izkutuan lanean gogor aritu diren ama eta amona amamak izan dira eta dira. Emakumeak. Eta esan daiteke gehiengo batean ere, emakume hauek izan direla Euskaldunen tradizio, ohitura, transmititzea arduratu direnak. Egun baserritar gutxi badira ere, oraindik bada baserrian sinisten duenik, edo baserritik bizimodua ateratzen duenik, edo atera nahi duenik ere. Nire alboan hemen eskubitan, 3 emakume, hauek adibidez. Gure azokan larunbatero, baserritarren abera, beraien baserriko lurretan, erein eta jaso dituzten produktuak saltzera etortzen diren landa eremuan bizi diren baserritarrak ditugu. Eskubitik hasita, Mutiloako, Agirita baserriko Juanita, erdian Gabiriko Bekoetxe baserriko Antxoni, eta hemen ezkerretan gazteena, Zumarrako Agina auzoko Martimunoko Marine. Ongi etorri, mila esker, Zumarrako udaleko turismo sailak egindako proposamen hau hartzeagatik, eta zuen errealitatea Zumarrako plaza honi kontatzeagatik, edo kontatu nahi izateagatik. Hasteko, gustatuko litzaiake zuek kontatzea nortzareten, nondik eta noiztik zatozten Zumarrako azokara, eta zuen baserrietan zer aurki dezakegun, nahi dezuena hasi. Kaixo, egunon. Ni Marine naiz, esan dezan bezala Martimuno baserritik, hemen Zumarragatik. Eta galdera da? Bai, galdera nondik esan duzu, eta noiztik zatozen Zumarrako plaza azokara. Guk ama kasitakoa eman genion jarraipena, ama gola 30 bat urte edo hasiko zen. Ona Zumarra bizitza etorri zianen, eta aizpata biok duela 15 bat urte izango dira, kasi, bai. Antxoni? Ni Antxoni naiz eta Gabiriko Bekoetxetik nator. Ni 38 bat urte die etortzen naizela. Gure etxen ere beti egon die ganaduk batzako ximobre itxiko. Oiok, konokuk, ardik segula ez dugu hurik, animan hurik. Eta egun baten, pentsauen du, umeek pixka koskortu ziren arten gazten atxikie, batzan hasi bargendula. Eta lehenengo inbernadora guk montau genduneen, 1,5 milioi bat ustatziko. Eta koinadok launtzen zion guri asko eta esan zien, bakizu, ze bizin hartu baitzu diru horik. Eta nik esan nion, proba inbarko dugu bentset. Eta handi urte betea besta bat montau gendu. Eta ala jongea, handi gondeaino, Zumarrako azoka antortzen. Bai ordizia eta bai lehazbia. Juanita, zure historioa. Ni Juanita naiz, Motilotik nator, eta urte da jartzen manea amaten. Ordizia txiki-txikitatik ibili naiz, honekoa, berdurekin hasi ginen, 24 urte.
Bueno, landa eremuan bizi zarete. Zuentzako zer da landa eremuan bizitzea? Zer suposatzen du horrek zuen egunerokoan? Nola bizi duzue? Zergaitik bizi zarete landa eremuan? Zergatik eta nolatan aukeratu duzue bizitzeko modu hau, ez da? Zer ematen dizue? Zerbait eman behar dizue? Porque gogorra dala nik uste deno dakigula. Ea, nahi dezuenak. Bueno, nik uste hirurei hor antzeko jaio gehalako bertan, eta bertan segi deulako. Hola ohitu gehalako eta nik kalen bizi izan naiz, baina nahiago izan dut bueltatzea. Mateiguna baserriak ematen duna pila dalako. Lana, bai, baina aukera pila bat, ikasteko toke handi bat bezala ere. Ni baserri askondun ditzen. Eta ume pixkak koskortu zirenean, iruditzen zitan, eaie guztau inbertzitela batzea. Eta alde hortatik beti oso lasai bizitzeko leku bada, eta gainea, ematen lana egin nahi duzu, lurre dauzketzu, eta jateko jantaik sekula ez dagoezu. Azkenik labe bate batzkeon goira baserri, da etxeko gehi ere beti egin dugu, etxeako bentsak. Baserrienei lasaitasun bat iruditzen zat. Nei kalen bizi nahi izan nintzen, baina kaleti baserria bate aldapaik ezea ez nuen eman. 3 eta 3 zar hartu eta gustora bizi izan nintzen. Eta nik ikusten diana da, zeo zeiten badezu, etxean jatekoa danetu irantuzula. Eta horretzen pozen, antxe bizigia. Ondo. Eta azokak? Zer ematen dizue azokak? Azoka bizi ematen dio, jendea ikusi eta onbizia goin arte gu naiz, baina goin gizona ezin dut adau, ez naiz guten, no semeek hau ez diek endu nahi. Vale. Eta nola gogoratzen duzuen zuen lehenengo azoka? Ja, azturi negaregu, urte asko dauzkuta. Bueno, baina izango da azokan bat, ez? Gogoratzen duzuena edo bereziki edo anekdotan bat. Danak igotxamarrak pasau die, Eta larun batero, hona etortzeko, ze lanketa daukazue? Nola antolatzen zeate? Etxekoak laguntzen dizue, kanpoko lagunak dauzkazue laguntzeko, nola moldatzen zeate? Kontatu. Etxeko laguntzak egiten dugu. Ez da guk ikeragarri egiten, nahi lorea gustatzen zat, eta gure txikartzen dut aldean ditxona. Gura ikusteati batza bakarrik eguten naiz. Ean, Joni, zu nola antolatzen duzu edo nor dago etxean zuri laguntzeko? Senarra eta lan nahi nuzaz aparte semea, dauzkenik laguntzeko. Asko aldatzeko garaien, beste bilalabak ondo laguntzen du, baina bestela ez dugu ebiltzen die. Marinez, zure kasuan? Gure kasuan amak lantzen du baratzen gehiena, eta aizpata biok laguntzeko gero plazara gu jaisten geha, baina lan gehiena amak egiten dutxen. Bueno, garai batetikan garbi dagoena da, gauzak asko aldatu direla, lehen astoarekin joaten ziren baserritarrak azokara, zuen ama adibidez Juanita eta Antoni, nolakoa zen bizimodura? Nola prestatzen zenuten azoka horiek? Zer nolako baratzeak zenituzten txikiak, handiak, zenbatek egiten zen? Orduan batza gutxi izan gure etxen. Osea, frutea eta holan batek endun eta geho animalik konukuk eta hola. Bizkarren hartu eta kilometroa bideen oinez. Eta gustora, pozik, eta hondi benga, Antoni, eta zuri hitz ematearren, zenbatek egiten zenuten orduan lana baserrian? Ama bizizan garaieko aretan. Senide guztiak, zenbat bizi zineten baserritik? Baserritik, aizpaizarrena, zehama meiku nakuntzan, zerbitzea. Bigarren aizpa, oso baizoa batzuta juntzan,
umeek azitzen launtzeko. Iruz bazituenak eta amak izebak josietzen zon. Eta gero anaie, fabrikan hasi zen. Eta gero honek alde intzon da gero ni. La última. Ultima eta isilik ez da, gogor lanian. Bueno. Zuek esan dezute ez, konejuak eta eramaten zinituztela, kilometro bat baino gehiago egiten zenutela, zakuan hartuta, oinez. Bidea ite izan zen, orduan mundu erik izan. Mundu erik izan. Kaminoa ikia. Marine, baino zure kasuan oso ezberdina ez da. Amari esker ezagutu zenuten azokara etortzeko bidea, bai zuk eta bai zure izpak. Gaur aizpa ez dago hemen lanean delako. Nola bizi izan duzu hori? Kontatu pixkat. Guri esan izan dute beti azokan ez izan gehala, eta hazi, ze txiki-txikitatik ibili izan geha, orduan. Sekula ez da izan ideia bat burun geneukenak gero ingo genukula. Baina horra 17-18 urtekin amai okurritu zitzaion, etxeako beti izan dugu baratza, baina pixka gehioin eta bergu animako ote ginen, pixkat guk ere diru pixkat iten hasteko bezala. Eta tonto hasi ginen eta segitzen duz ja harreman pilo bat sortitu hemen, jendea zaioten da, eta pena mateko guztek, zakit asteroko egun politu bat, zela goiz politu bat. Kostatze zaigun arren, larun bat goiz guztik urte oson, ez da olako jai egunik azokan, hona etortzea, baina bai. Eraldaketa bat eman dela argi dago ez, bai Antxonik eta Juanitak bizi izan zutenetik zurera, ezberdintasunak badaude ez, beraiek bideak esaten dute, zuk zailtasun horiek gaur egun ez dauzkagu teorian, baino eraldaketa horrekin batea ere zuen baserritarren nabeak ere eraldaketa bat jaso du ez, azken urteetan berrikuntza bat izan da, eta hor aurkitzen zaretenak ez, urteak daramatzen zuelako galdetzen dizuet hau, ez, zer zaudete betikoak, zaharrak jubilatzen dira nenean, gazteak sartzen dira, txoko horretan zer dago, kontatu jendeari, ze aurkitzen da txoko horretan? Hauek urte gehiago daramatzaten ez, diferentzia hori askoz gehiago nabarituko zuten, baina guk ere ezautu genuen lau filatako azoka bat, nabean barrun lau fila maiez beteta, eta hori azken 5 urtetan aldau da, baina oso zaharrak ziana konfinamenduan ondoren asko ez dia bueltau. Nik ikusten duten diferentzia da, asko lehen ekartu zala igual etxetik pixkat ez, bazuek ere produzioa gutxi goite zen utela esaten zute, etxeako eta gero zerbait jaitsi, eta gaur egun hasidian gazte berriketa ja hortagatik bizidia, nik negune beste lan badauket, baina kriston ez azokara ez, baina hasidian gazte askok ja produkzio oso handi bat, hortara nik diferentzia hori ikusten dut azken urtetan. Ni hasi nintzen garaien, hemen lekuik etxeon, eta antzolako mutil bat jubilautzan, segureko Andragaie bilautzan da Vitoria han lana bilau beak, eta hautza eskontzeko, haren ordez sartu nintzen ni. 4 hileratan tope zeon jendea, oain ez da olakoik. Oain utxuna bat, eta ura ez da betetzen. Juanitatzuk ere berdina kontatuko duzu ez? Ba, ez da hozek gehiago kontatzeik. Gaztek lan hobe bilautu eta zeingo dizu arrazoi iztio galta. Beste azoketan ere berdina ikusten da, zuek ibilitzeatela ordizian, zuek legazpikoa mantentzen duzula, Antxoni, beste azoketan zer egoera berdina da? Gehina bajaudan lehazpi izan da gaina. 2 besektar gare bakarrik. Eta 2 ote horrek ez dago bate mejoratzen, Ni 9 izaututan hau. Baina, oain 2 gare bakarrik. Eta ordizi ere ikeragarri bajauda. Dana bezala.
zuri aitu nizun, gero ez da postu gehiago, gero ez da erosle gehiago ere bai, hori hola dela. Jende sortzea behar. Jende sortzea behar. Ez da, bata, ana salduko da, ez da, inoiz pentsau behar, aldarantziz. Zuek defendatzen duzutena da, gero eta saltzaile gehiago, gero eta erosle gehiago eduki genetzakela, eta indarra emango geniokela, ez gure azokei, ez gure tradizio edo ohitura diren azok hauei. Bale, pixkat gai aldatzeagatik, ez? Eraldaketak bai ikusten ari gea, baina zuen produktuetan eraldaketari jasan da. Osea, bai esaten duzute ez, orain igual gehiago ekartzen duzutela, zuen produktuak, pentsatzen dut, lehen ere eta orain ere denak mimoz, goxotasunez, erein eta jasotakoak izango direla. Hor, eraldaketarik berez ez da, ez? Nabarmentzen edo zer diozuete? Ez horrez aldaketa egion baino. Nik horra azkenen, momentun ekartzen da, momentun dauna, eta urtero ez da berdina. Ez da supermerkatu batea jutea bezala eta beti berdina daura, ez? Orduan, zuek produzioa igo zenutela, baino, ez dakit, garaian garaikoa eta batzutan ez badago, ez dago. Eta gero ere bai, emateizuna aukera azkenen baserriak produktu desberdinak esan dezuna, lurra, frutarbolak, orduan, probatzen jutea gauza desberdinak ekartzea ere bai, jendea jabertze gustatzaion. Plazara azokara ekartzen dituzuenak, guk erosleok kilometro zero ezagutzen ditugu, edo kilometro zero bezala ezagutzen ditugu. Azokan saltzaileak bai, baina erosleak ere behar dira. Ze erosle mota duzue? Asterokoa, noizbehinkakoa, ze adinekoa? Kontsumitzaileok jakiaren kalitatea begiratzen dugu, prezioa. Kontsumitzailea kontziente gara, landa eremuko egungo errealitatea zuek orain esaten jarduntzatena, ez? Pixkanaka bera doala eta bultzada bat eman beharrean gaudela, kontziente gea, ia zer? Nik uste urte askotako berakada hori, azkenen hemen industria sartu zanetikan urte pila badiala, landa eremuko dena jentzizan dira. Eta buelta ematea horri, hilabete batetik bestea, urte batetik bestea, ezin da. Eskoletatik, ohitura aldaketetatik, berriz txipa aldatzea, askotan ikusi da baserria stok karga bat bezala, eta jarraitu dugu, esan duena, justo lasaitasuna topatzen dugulako bertan. Orduan da, azken 40 urtetan indako guztiak pixkat zehatzaita, orduan uste, denbora asko beharko dela. Gero guk hemen ditugun erosle, gu behintzat astero berdina, astero kontratea edo. Osea, etortzen da asteroko konpra da. Ezkena, oinarrizko gauzak saltzen ditugu. Guri jende gaztea etortzen zaigu, baina aizpak esaten ditu bai. Igual gure laguna da biziko baita, ez dakit hauek nola ikusiko den hori, baina egia da igual gehiena jende heldua ikusten dela. Gure kasuan jende gaztea ere etortzen zaigu. Jende asko bizi oso zeitu diuna badaukeu, eta eskerrak horri. Oain bestea gazte jende asko egiten da, noizik eta behin, etorri eta beste batzutan aldonak egiten da, eta libre. Bueno, bezero jakine badauzket eta bestelako, pixkat urbiltzen die eta segi horrean. Beraz, Marinezuk lehen esan duzuna, ez? Agian, igual gure lanketa hau edo ohitura aldaketa hauek beste toki batzutara, ez? Bultzatu beharko dituzte, ez? Eskolatara, pixkat, ez? Jendea edo, gaztetatikan, ez? Ikasi dezagun edo, bintzat jakin dezagun, ez? Zein den egoera eta hori, ez? Pixkat, hori, ez?
aurretan hartzen dian edo gaztetan hartzen diran ohitura ona horiek, ez, gero jarraibidea izan dezaten, ez? Bai, nik uste gizarte osoko ohitura bat dela. Eta hori, ez dakit, erantzun magikoiko horrentzat. Baina, bueno, nire sentsazioa bada baita guk azoka ekartzen duna saltzen dela. Badakigu zenbat salduko den gutxi gora bera, badakigu zen jende etorriko den. Behar deuna da baita baldintza honetan egotea eta animatzea, jartzea erreztasun asko jende gehiago animatzeko saltzea. Jende gehiago animatzen bada saltzea ere, jende mugimendu gehiago dago eta erosleak ere aziten dira. Orduan, nik uste fokoa bi tokitan erosleak bai, baino... Erakundek ere bai. Bai. Bueno, azkenen, orain arte komentatzen jarduntzatena azkenen da, ez? Lehen sektoreko jendea zaharkitzen ari dela, ez? Eta guaintzuk esaten zenuna, ez? Pixka bat, ez? Eta komentatu da egunare, bai, ez? 24 orduz lanean aritzen zatela, lan gogorra dela, administratiboki ere gauzak ez zaizkigula, ez zaizkizuela asko errezten, administrazioak eskatzen dituen gauza askotako inbertsioak egin behar direla, zuen garaian asko kostatu zirenak orain invernadero horiek uste eta urten gaur egun gehiago kostatuko diala seguraski. Orduan azkenen ez gizarteai eta erakundei ere indarra eta elkarlana eskatu beharko gainek, ez? Pixkat denon artean ez, hori ez, indarra edukitzeko eta aurrera atera izateko. Hemen aurrean, eserita dauzkagu entzuten, pertsona batzuk, beste batzuk, azokan bueltak, azabiltzate eta pentsatzen dut entzuten ari zaretela ere, zer esango zenieke? Zergatik edo zertarako gerturatuko beharko lukete azokara eta gehien bat baserritarren nabera, ez? Zer esango zenioke jende guzti hauei? Osasunen jaten den araberan daukugula. Suerte txar bat eozinek euki daikeu. Baino, ondo jatek, osasun ona ematen dio. Usteet, neiko oso ondo borobitu digula zerbait, behintzat. Bai, eta hori saltzen duguna azkenen oinarrizko azteko nebera betitzeko gauza diala, ez dakit, ez da gauza super berezi bat, baizik eta bertako inguruko baserritan indako produktu onak. Hori ja igual gaur egun nahiko berezi bihurtzen nahi da, baina ez dakit. Azkenen labur bilduz esan dezakeguna da orduan, momentuan baserriak bizirik baditugula eta bertatik eskaintzen digutena maitatu eta galdu ez nahi ez badugu nahi behintzat indarra eta elkarlana beharrezkoak ditugula, ez? Orduan, Iñaki Perurena, harri jasotzaile handiaren hitz batzuk hartu ditut erabili nahiko nituzke eta arek erabilitako hitz batzukin esaldi bat osatuko dizuet. Arek esan zuen bere garaian liburu batean dago idatzita, pausoz pauso, kiloz kilo, kolpez kolpe, tiraldiz tiraldi, plazaz plaza, jatorrian bezala jarrai dezagun lanean. Eta nik erasten diot, lehen sektoreak gure egungo gizartean berrestu dezan, gure baserritarrek izarditan tanez ondo merezita lortua duten tokia eman diezaiogula. Beraz, baserritar hauei txalo bero-bero bat, nabean daudenei ere bai, eta guazen gure ohiturak aldatzen hastea merezu dute eta.